Kaixo, datuak taldekatu behar ditugunean aldagaia jarraitua delako, nola egin maiztasun taula bat GeoGebraren kalkulu horria erabilita? Datu guzti hauekin lan egiteko modurik onena datua taldekatzea izango da. Daukagun aldagaia jarraitua da eta balio guzti hauek daude 0 eta lauren artean. Orduan egingo ditugun tarteak 0 eta bat artekoak, 1 eta 2 artekoak, 2 eta 3 artekoak eta 3 eta 4 artekoak izango dira. Maiztasun honen lehenengo zutabean klaseak edo tarteak agertzen dira. Bigarren zutabean klase ordezkariak. Tarte bakoitzaren ordezkaria zein izango da erdigunea. 0 eta 1 tartean 0,5 izango da ordezkaria. 3, 4 tartean 3,5 izango da. Eta nola beteko dugu maiztasun absolutuen zutabe hau? Hauxe da agindua. Maiztasuna eta gero bi zerrenda behar ditugu. Alde batetik klase guzti horien mugen zerrenda, hemen daukagu, muturren zerrenda, eta beste aldetik jasotako datuen zerrenda. Zerrenda horiek osatzeko aukeratu eskumako botoia eta sortu honetan zerrenda aukera. Eremu algebraikoa begibistan jartzen badugu, hortxe daukagu, hemen agertzen zaigu zerrenda. 0, 1, 2, 3 eta 4 elementuz osatuta. Zerrenda bat izena egokitu zaio. Beste zerrenda, jasotako datuen zerrenda da, aukeratuko ditugu, eskumako botoia, sortu zerrenda. Zerrenda bi honetan dauden elementuak, zutabe honetako elementuak dira. Maiztasun absolutua kalkulatzeko, maiztasun agindua idazten hasten naiz eta aukera hau da hartuko duguna. Muga klaseen zerrenda, datu gordinen zerrenda. Muga klaseen zerrenda bezala, zerrenda bat hartuko dugu eta datu gordinen zerrenda, zerrenda bi izango da. Hau da jasotako datuen zerrenda. Enter sakatzen dugu eta hauek dira maiztasun absolutuak. Maiztasun absolutu horiek gero hemen eskuz idatziko ditugu. 2, 6, 5 eta 3. Maiztasun guzti hauen batura laginaren tamaina izango da. Hau da jasotako datu kopurua. Egiazta dezagun. Batuketa egiteko batu agindua erabiliko dugu. Ireki kortxetea, hemendik, 2 puntu, honainoko elementua batuko ditugu, kortxeta itxi. Enter, eta noski, 16 datu jaso ditugu. Maiztasun taula zabaltzen jarraitzen badugu, maiztasun erlatiboak, maiztasun metatuak eta maiztasun erlatibo metatuak. Hauek danak formuleak erabilita osatuko ditugu. Maiztasun erlatiboa kalkulatzeko hemen daukagun zenbakia zati laginaren tamaina egingo dugu. Kantitate finkoa denez, zati 16 idatziko dugu. Hauxe da ehunekotan, 13 izango zen. Karratu txiki hortatik tiratuta, maiztasun erlatibo guztiak agertuko dira. Maiztasun erlatibo guzti horien batura, bat izan behar da. Egiazta dezagun, berdin eta batu, ireki kortxetea, elementu honetatik, 2 puntu, lehiatia horretaraino. Itxi kortxetea. Enter, ondo egin dugu. Maiztasun absolutu metatuak. Lehenengo elementua, altura berberean dagoen maiztasun absolutua da. Enter. Bigarren elementua, formula honekin lortuko da. Aurreko kantitatea, gehi,
altuera berberean dagoen maiztasun absolutua. Eta horrela jarraian. Formula jarraian aplikatzeko hemendik tiratu eta azken elementua zein izango da, metatu eta hitz egiten ari gara 16 izan behar da. Askatzen dugu eta ondo dago. Maiztasun erlatibo metatuak. Lehenengo elementua hauxe bera izango da eta bigarren elementua formula honekin lortuko dugu. Aurrekoa gehi bere altueran dagoena. Enter, arrastatu eta azken elementu bat izan behar da. Taula ondo osatuta dago. Itxura hobetu nahi badu, esate baterako aukera dezakegu goiko lerro hau eta lerro honi jarri behanmarra bat eta era berean egin dezakegu hartu lehenengo zutabia eta jarri alboko marra koloreare lehenengo zutabearena alda dezakegu. Adibidez, hau jarri aldiogu. Ohar bat bukatzeko. Klaseak egin ditugunean, klaseen amaierako muturrak ez daude sartuta. Horregatik, demagun datu honen balioa aldatzen dugula, enter sakatuta, ikusten dugu zerrendan zenbaki aldatu dela, baina hirugarren zerrenda maiztasun absolutuena ez da aldatu. Bat zenbakia jarraitzen du tarte honetan egoten. Baina jartzen badugu 0.9 balioa, enter sakatutakoan, 2 izatetik 3 izatera pasatu dira lehenengo tartean dauden elementu kopurua. Zegoen bezala utziko dugu. 1.5. 1,5. Ariketa bat proposatzen dizut. Datu guzti hauek jaso dira, elkartu datuak 4 taldetan eta egin maiztasun taula oso bat.